testu ingurua zen, nik azita nintzen garaien egunkarian eta gero berria sortu berria zen, 2003a zen. Eta Martinikan bazen kazetarien arteko kolokio bat da. Eta eskualegitik joan ginen iru kazetari, eta nien joan nintzen intentzioarekin, ba, egunkariaren itxiera salateko. Azken egunean, Patrick Porvori gombidatu berezi bezala, ba, itza hartu zuen, galderen ordua iritsi zelarik, hor, izanik hartu nuen egunkariaren txira salatzeko, beraz guztena horrean. Eta erantzun zidan, baina bere erantzunak ez zidan, ez nuen, ez eitzaidan egokia iduritu. Arraldean berriz ikusi nuen, ondartzen ginen, eta bera ondoan zen. Beraz joan nintzen bere ikustera, eta erraiteko bai, itza hartu duzu, baina zuek ez duzu aipatu egunkariaren txera, eta hola, segitu nuen insistitzen, nahi baina duzu berriz esplikatzen egunkariaren txera ze kontestutan zatzen, eta nire telefono zenbakia eman nion. O hartu nintzen bere begira da, etzela biziki sano, ze bai, ondartzen ginen, eta ni maiotan nintzen, bainatzeko trajearekin nintzen bikinian, baina haintzen politikoa, haintzen garrantzitsua, eta pentsatzen nuen, joaten manaiz janztera, eta berriz jauzten manaiz agian joango da, beraz behar dut ahapatu orain, bestela ez dut ahapatuko. Eta ni nintzen konbentzitua, nik erraiten nuena, zela importantena, eta berdin du nola jantzia naizen. Nire gelan entzuten dut, atean tok-tok, akzo, atea jotzen, atea irikitzen dut, eta hor, PPDa da, sartzen da, eta ni ahitua, ez diot eman nire gelaren zenbakia, eskatu du ahiran, eta ez dut ulertzen zerrari den hor, baina ohartu hor duko, ja, barnean da, gelaren barruan da, eta nik hor ikusten dut berriz filma egiten dut eneburuan, eta denez, ba, hau ez da bat ere egunkariaren txeraz egitera etorria, beraz behar dut gelatik aterarazi, eta nire suertea da gelan bazela beste neska bat. Bestenaz, ikusiz bere protokoloa, neska guztiekin gauza bera egiten du, segur da suertea ukan dudala, beste neska ikusi du, eta gelditu da, atzera egin du, eta piskata japatua bezala, eta baliatu nahi eta momentu horretaz, insistitzeko atera dadin gelatik, atkaieren beheran, berriz ikusten dut, eta berriz hasten da, ez dakizen, baina ni... Ni oartzen ez jendea badela inguruan, beraz ja lasaitu naiz, eta erabakitzen dut besta horretara ez joatea, ez berriz ikusteko, ja bukatzen da gaua, bukatzen da kolokioa, sartzen gara eskolegira, banituen mezu asko, eta bat banuen berea, eta berriz insistitzen zuen, nahi nila musukatu, eta banituen dei galdu asko bereak ere bai, eta beraz hor oartzen naiz... bizarpenaz, eta inxterakoan eskolegia nire inguran aipatzen dut, asadatua naiz, ni naiz ez naiz inor, bera da gizona ezagun bat, konturatzen naiz, nik suertea ukan dutala hori segitan oartzen naiz. Iazko martxoan neska batek saketa bat jartzen du PPDaren kontra bortxatu duela erranez. Orduan segituan pentsatzen dut neska hori berda lagundu, txalaketa argi dira ikertzen Nanterreko auzitegian eta bada polizia berezitu bat. Beraz, lortzen dut inkestagilearen telefonoa, deiten dut. Gizon horrek dit erraiten jasan dut dara, deitzen dela jasarpen, seksu jasarpena nik. Baina, arazoa da 2003an gertatu dela, dola hogei urte kasik, eta beraz preskribitua dela. Baina, nik deitu nolarik zen lekukotasuna ematen dut, laguntzeko neska hori, erraiteko, bai, egia da, bega ez da bakarrik, hasieran ez duen salaketa jarri, baina lekukotasun hori esker eta sare sozialei esker lortu nuen harrimanetan jartzen beste neskekin. Iazko maiatza bukaeran elkartu ginen Parisen, zortzi giren, eta bizikin dertsua izan zen, ze orduan batzu jadanik bortxatu zituela jakin nuen, eta gogorra zen eta indartxoa liberan, eta emekimeki hilabetero neska berriak sartu ziren taldera, berriz ikusi ginen gar jaube eginen, eta geroztik, hori, hautsailean txalaketa bat jarri du gure kontra difamatu dugula, bezkimintzatu girela hartaz, guk berez
girela hartaz maiteminduak garela eta nola ezetz esan digun ba horregatik dugula salatzen.